Euskaraldian herritarrei beti esaten diegu, izan ahobizi, izan belarri prest, egin ahalik eta gehien euskeraz, baina jende askori gertatzen zaiona da, nahi dula euskeraz egin, baina gero ez dela kapaza, planteamendu hortan egin deuna izan da, elkartu, eduki teoriko gutxi batzuk eman da, eta batez ere, nork berak bizi izan duen hori kontatuz. Hola, amaieran esan dute, ahaldunduago sentitu diela, hau da, orain libreago sentitzen diela, nahi duten hizkuntza hautua egiteko eta euskera aukeratzen dutenen lasaiago daudela. Ni Irune Alfonso naiz, nire ama hizkuntza euskera eta gaztelania da. Nik nire autua espalditikan inun euskeraz itea, euskaraz bizi nahi nula. Ane Urkola naiz eta noetakoa. Eta, anoetan euskal alduntza eta jarra jarri genuen pixkat martxan, Iratxule euskara taldetikan. Eta hor elkartu ginen 6 bat pertsona, 6 zazpi bat pertsona elkartu ginen. Eta kontzientzia pixka bat genunak, zenbait egoeratan edo erdarako joera genula, ez? Eta, pixka bat aitu geha, gure bizipenetatik abituta eta batez ere helburu garbina euskara eusteko, ez? Baina adibidez estres linguistikoa edo gehiago pairatzet edo jasaten dut elkarrizketa elebidunetan. Pertsona batekin euskeraz ulertzen duen, baina bere autua gaztelania denen, hor pixkat deseroso edo urduri. Askotan gaztelaniaz hitz egiten zidan pertsonekin ez nekilako oso ondo, ez zekilako, ez zulako ulertzen, edo nik euskara zinal nioken, edo ez, edo gezki hartuko tezun, edo deseroso, baina aldi bere nire ez nintzen eroso senditzen gaztelaniaz hitz egiten. Nire helburutako bat izan zen, elkarrizketa elebidun horietan euskara eustea, elkarrizketa elebidun horiek pixka bat gehiago bukaeran bihurtzezian gehien bat gaztelaniazkoak izaten. Esango nuke, estres linguistikoa sortzeziala egoera batian ez jakiteak, nire parian daukanak, nire paren daunak, euskeraz hitz egite badilin badiot, entendituko teiten edo ez jakiteak. Eta ariketa honen bitartez, asko hausnartzen, pentsatzen, zure burua erronka berri jartzen eta alde batetik, uste duna baino jende gehiok entenditze gaitula. Parean daukagun pertsona ez duela zertan gezki senditu guk euskara ziteagatikan, kasu askotan justo kontrakoak, eta nik uste lorpen handina lasaitasuna. Gaztelaniaz, norbait gaztelaniaz zuzentzen bat zaigu ere, beraiei euskeraz zuzentzeko lasaitasuna. Aldaketan nabaritutena da batez ere nire barruko sentimendun. Lehen adibidez, elkarrizketa elebidun bat edo eukitzen unen, enitzen eroso sentitzen eta gehiago jotzen un pixkanaka ni erdera jotzea. Oso gaina, oaindikan, ariketa honen bitartez konspiente naiz, noiz pasatzen naizen euskera, noiz erdera ez. Nik uste zaiena hori dala ez eustea. Ikasitako horri eustea eta ikasitako berriz praktikan jartzea eta horrekin jarraitzea, ez? Animatzen ditut, dalako ariketa bat, kide askokin parte hartzen dezuna, esperientzia asko entzuten dira, nire autua euskeraz bizitzea da eta oain erosogo eta lasaiago iten dut euskeraz. Eta, nik uste dut beharrezkoa dela gaur egun euskaldunok euskal alduntzea eta benetan pausak ematea, ez? Euskaraz bizi ahal izateko. Orain arte, beraien bizipenak elkarrekin partekatuz eta elkarri entzunez, terapia baten modun egin baldin badeu, orain gontan hori egingo deu eta planteamendu izango da. Urriaren hasieratik abendu berdira bitarte, asteazkenetan batetik egingo deu norbeak bere bizipenak partekatze bat, baino baita ere landuko ditu eduki teoriko batzuk. Orduan, 9 saio horietan, denetan egongo da norbeak berea partekatzeko zati bat, gero eduki teorikorako zati bat, eta gero euskaraldiko momentuetan, modu askoz informalago baten ere asmoa badeu.